Bueno, ba gaur gobernu batzordea ospatu dugu, ohikoa dan bezala, astearte guztietan, eta hainbat gai onartu ditugu, eta horietatik lauren berri ematera natorkizue. Horietako lehenengoa euskerari edo euskeraren erabilerari dagokiona izango litzateke. Hain zuzen ere gaur onartu baitegu merkataritzan eta ostalaritzan ere euskaraz egitasmoa, eta egitasmo hau antolatzea eta gauzatzea xede duen kontratazio espedientea onartu dugu, guztira urteko 78.650 euroko aurrekontua izango duena, eta 2 urteko hasierako indarraldiarekin 3 urteko edo 3 urtetako luzapen aukera izango du kontratu honek. Kontratu honen xedea azken finean da euskera zerbitzuaren bitartez, bai Donostiak dituen merkatalguneetan eta ostalaritza establezimentuetan zein aukera dauden hain zuzen ere, euskeraren erabilera hori sustatzeko, jakinaraztea. Eta, ahalik eta gehien behintzat, eskaintza hori edebietan, egin dadila. Decía que, la primera cuestión es relativa a la normalización del euskera. En la Junta de Gobierno local de hoy hemos aprobado el expediente de contratación de la organización y ejecución del programa Merkataritzan eta Ostalaritzan ere euskeraz. El presupuesto de este programa es 78.650 euros y el plazo de vigencia inicial del proyecto es de 2 años, con la posibilidad de de 3 años de prórroga, que serían prorrogables anualmente. El servicio se desarrollará a través de visitas a los centros, bueno, a los comercios y a los establecimientos hosteleros y otros pequeños establecimientos de servicios locales situados a nivel de calle, y en dichas visitas, lo que se trata es de informar tanto a las personas responsables como al personal que en ellos trabaja de las posibilidades y ayudas que existen precisamente para que el comercio y la hostelería en nuestra ciudad funcione también en euskera. Bigarren gaia, aipatuko nukena da Ondarretako kiosko tabernarena. Gaurkoan Orioko Barra Soziedad Limitadari esleitzea onartu dugu, hondartzan instalatu beharreko, kiosko taberna hori, eta, guztira ezartzen da, irailaren, o, ekainaren batetik irailaren hogeita hamarrera bitartean ordaindu beharreko kanona 105.270 eurokoa izango dela, eta eskaini beharko dituen zerbitzuak, goizeko 10etatik arratsaldeko edo gaueko 10etara luzatuko dira, eta aste nagusian, 12ak arte. Decía que la siguiente cuestión es la adjudicación a Orioko Barra Sociedad Limitada del contrato de concesión para la prestación del servicio de kiosco bar de la playa de Ondarreta. Decir que el canon que habrá de satisfacer por esta concesión es de 105.270 euros por la temporada y de junio a septiembre, este servicio se ofrecerá de 10 de la mañana a 10 de la noche y durante la semana grande hasta las 12 de la noche. Hurrengo gaia izango litzateke udaltzaingoaren, patrulla autoena. Kasu honetan 4 patrulla auto berri eskuratzea onartu dugu, edo, kontratazio espedientea, onartzea erabaki dugu. Guztira, 302.400 euroko, aurrekontua izango luke kontratu honek, eta 4 urteko egikaritza epearekin urtebeteko luzapen aukerarekin. Siguiente cuestión es, aprobar el expediente de contratación de suministro mediante el sistema de renting de 4 coches para la Guardia Municipal, con un presupuesto base de licitación para los 4 años iniciales de 302.400 euros y la posibilidad de una prórroga de un año. Eta azken gaia, izango litzateke Loiolako Erriberetan 80 zuzkidura apartamentu eraikitzeko plan bereziaren hasierako onarpena. Gaurkoan, hain zuzen ere, Eusko Jaurlaritzako lurralde plangintza etxebizitza eta garraio sailari, lagatako lursail honetan, eta berak, sustatu du hain zuzen ere plan bereziaren idazketa hau, hasierako onarpena emango genioke. Horrek suposatuko luke 81 zuzkidura etxebizitza egin ahal izatea, eta, jarduera honek aukera emango du batez ere, pertsona kalteberentzat, etxebizitza eskaintza baliatzeko gure hirian, eta ez dut aipatu beharrik honek duen garrantzia, nik uste dut danak, kontziente gera da horretan. Esan beharra dago, bueno, plan berezi honen helburua dela, hain zuzen ere, 1618 metro karratuko lursaila edo lursail publiko horretan, zuzkidurako etxebizitza hauek egin ahal izatea. Orube hau edo solairu hau, irisgarritasun handia duen gune batean dago, garraio publikoa bertatik gertu pasatzen da, eta etxebizitzak, bueno, urbanizazioa, inguruko urbanizazioa eginda dago aspalditik, eta esan beharra dago, gainera, eraikin honetan ekipamentuak ere aurre ikusten direla. Zein helbide o helburu izango duten hori zehazteko dago, baino aurre ikusten da etxebizitza eskaintza horretaz gain baita ere beheko solairuetan ekipamentu lokalak aterako direla. La siguiente cuestión es la aprobación inicial del plan especial para la construcción de 80 apartamentos dotacionales en Riberas de Loyola. Esta es una parcela de 1.618 metros cuadrados de titularidad municipal cedida al Gobierno vasco, al Departamento de Planificación Territorial, Vivienda y Transportes, que es quien ha promovido la redacción de este plan especial para la construcción de 80 viviendas dotacionales, precisamente destinadas a las personas más vulnerables o con mayores dificultades para acceder a una vivienda. No hace falta decir que la lista de demandantes es bastante alta en nuestra ciudad. En esta edificación, además de lo que sean los 80 apartamentos dotacionales, también se contemplan metros cuadrados de equipamiento que saldrán en las plantas bajas, que no tienen todavía un destino definido, pero que son una opción, para poder implantar distintas actividades o servicios municipales en el barrio de Riberas de Loyola. Decir que, bueno, básicamente porque esta cuestión en su día fue objeto de polémica también, el proyecto que sustancia esta aprobación del plan especial es un proyecto que luego se modificó de tal manera que la altura de dichas edificaciones estará a la par de las edificaciones aledañas y no superará en altura lo que es el entorno de esa zona de Riberas de Loyola. Eta nere aldetik hauek ziran gaurkoan nituen gaiak, eta hemendik aurrera, hauen inguruan edo beste zerbaiten inguruan galderarik baldin bazenute, zuen esanetara. Sí, en relación a este punto me gustaría saber si se ha acordado ya con el Gobierno vasco la fórmula de la cesión de suelo, ¿no? Que parece que, bueno, estaba ahí, había ciertas diferencias, ¿no? Sobre el Gobierno vasco no aceptaba la fórmula que proponía el Ayuntamiento. ¿Se ha solucionado esto o cómo está? Bueno, estamos en conversaciones con el Gobierno vasco porque la dificultad no es estrictamente del ayuntamiento, es una discusión muy jurídica, pero es una condición impuesta por el registrador de la propiedad. Entonces, estos son parcelas que son de dominio público, que son titularidad del ayuntamiento. El gobierno quiere la transferencia de la propiedad completa y el registrador no acepta esa fórmula y considera que tiene que ser una concesión demanial. Entonces, estamos en permanente contacto a tres bandas para ver cómo podemos dar la mejor solución a esta situación que de alguna forma nos bloquea y desde luego no es nuestra intención el que eso suceda. Queremos que se haga lo antes posible, para poder proceder a lo que es la construcción de viviendas protegidas por parte del Gobierno vasco en Donostia. O sea que todavía ese tema no está solventado, no se sabe un poco la fórmula que se va a utilizar. No, todavía no. Porque ya digo que la última novedad, por decirlo de alguna manera, es la negativa del registrador de la propiedad a hacerlo en forma de transmisión de la propiedad. Entonces, estamos ahí. Y luego quería saber en relación, aquí se disminuyen parte de 40 apartamentos que se iban a hacer en un principio, si eso se va a trasladar a otras parcelas de la ciudad y si hay, aparte de la de Morlans, creo que en Morlans es donde está ubicado el segundo proyecto de estos apartamentos, dentro de ese acuerdo general de unos 300 que proponía el gobierno vasco hacer, ¿se ha buscado otra o se van a hacer, bueno, los que no se hacen en Ribera se van a hacer todos en Morlans, se va a ubicar? ¿Se va a buscar otra ubicación? Hay varias ubicaciones en las que en este momento estamos trabajando con el gobierno vasco, no solamente para estas 40 que puedan faltar aquí de la modificación del proyecto inicial, sino también, Para dar satisfacción en general a lo que sean las necesidades de vivienda protegida en nuestra ciudad, ¿no? Quiero recordar, por ejemplo, pues que estamos en puertas de poder desarrollar la segunda fase de Txomin Enea y eso nos abre también una nueva opción para ofrecer al Gobierno vasco otras posibilidades en forma de parcelas en las que pueda desarrollar promoción de vivienda pública. Estamos con Ciudad Jardín, estamos con Morlans, estamos en varios lugares, los máximos posibles para ver dónde podemos ofrecer esas parcelas para que también el Gobierno vasco promueva vivienda de protección oficial en nuestra ciudad. Bai, Euskadi Irratitikan, kasu hontan, Aita Donostiako obren inguruan gaur fasez aldatu da, zirkulazioan eragina handiagoa izango du, hori ze nolako eragina izango duen eta noiz arte dagoen aurreikusia, eragin hau eta obrak noiz amaituko ote diren, jakin badaiteke. Harrapatu egin didazu, zeatik egia esan, obra faseak oso konplexuak dira, dakizuten bezala, afekzioak aldatzen dijoazte, obrak aurrera egiten duen bitartean, nik dakidana da, gaur arte behintzat, aurreikusita zegoen programazioaren arabera, jarraitzen ari dela, hau jakina zen afekzioetako bat zen, eta afekzio horiek urte honetan zehar, jarraitu egingo dute modu batera edo bestera. Hortik aurrera ia behin ospitaletako igoerarako, biribilgunea bukatzen danean eta inguruko reurbanizazioa, bukatzen danean, lanak gehiago, ikusiko ditugu, badaude orain, baina geldituko dana da geltokia bera. Baina ia behin, biario berria amaitu ondoren, nik hori gutxi gora behera espero dut urte honen barruan, amaituko dela. Baina benetan afekzio ezberdinen kalendarioa oso xehetasun handikoa da eta aldakorra, eta jarraitzen ari gera, eta orain arte nik dakidanez behintzat aurreikusitakoari jarraitzen dio. Baina bai, urte hau izango da bereziki, eragin gehien, jasango duena. Vale, tenemos aquí al público pendiente. Empiezo por Radio Euskadi. Piden una valoración en relación a lo ocurrido en Bidebieta el pasado fin de semana con el apuñalamiento de un árbitro, de una persona que hacía árbitro en un partido de fútbol y que al parecer el autor o presunto autor ya debe estar detenido. Lo primero que tengo que decir es que esta intervención policial ha sido realizada por la Ertzaintza, con lo cual, así como cuando es la Guardia Municipal puedo ofrecer igual más detalles, en el caso de Ertzaintza de investigaciones de ellos, y yo creo que las fuentes primordiales o primeras que puedan dar cuenta de este suceso, corresponden al Departamento de Interior, ¿no? En cualquier caso, a la hora de hacer una valoración, sí que tengo que hacer una valoración de profunda preocupación por este tipo de comportamientos violentos en nuestra ciudad. Este es uno de ellos, que están absolutamente fuera de lugar y, desde luego, manifestar mi más rotunda condena ante este tipo de comportamientos violentos. Bai, euskaraz ere errepikatuko zen mesedez. Bai, nioen, poliziari dagokionez, interbentzio hau Ertzaintzak burututako interbentzioa da, eta beraz, kasu honetan behintzat xehetasun gehiago barne sailak dauka. Udaltzaingoa izaten denean guk horren berri zuzenagoa izaten dugu, baina kasu honetan, barne sailari dagokio hain zuzen ere egoera honen kudeaketa, ez? Hala ere, bai, noski, balorazio bat, egin beharra dagoela horrelako gertakari baten aurrean. Kezkagarria da horrelako portaera biolentoak ikustea, gure hirian, eta, gaitzespen irmoena, merezi duten portaerak dira hauek zalantzarik gabe. Vale, bigarren galdera bat, hurrenkerari jarraituta, Onda Zerotik, esta también, euskera eta gaztelaniaz mesedez. Bai. Pequeña valoración relacionada con los resultados electorales de las elecciones europeas en San Sebastián. Yo no voy a decir que el resultado es bueno. Tiene sus factores que probablemente lo expliquen, los propios de la formación, que no voy a valorar en público, yo lo hago en las asambleas municipales y regionales en las que me corresponde participar, y luego otra serie de factores que creo que a nadie se nos escapan, ¿no? Que son, de una situación política endiablada absolutamente, en la que, propuestas como la del Partido Nacionalista Vasco hayan cierta dificultad para poder posicionarse. Yo creo que eso es así, ¿eh? Hemos asistido a una campaña horrible desde el punto de vista del ruido, En la que la bipolarización ha sido extrema y, bueno, pues como digo, eso hace más difícil todavía que propuestas como la del Partido Nacionalista Vasco puedan encontrar su lugar, ¿no? Y yo creo que el resultado en gran parte obedece precisamente a ese factor de unas elecciones que se han celebrado en una clave claramente estatal y en una pugna claramente estatal, ¿no? Además de eso, bueno, pues también hay que señalar pues que la participación es baja. Y las participaciones bajas, pues muchas veces distorsionan mucho las cosas, ¿no? Bueno, por no decir que hay resultados de algunas formaciones que llaman poderosísimamente la atención, incluso en Guipúzcoa, ¿eh? O sea, que haya propuestas como Alvise que tengan 4.000 votos en Guipúzcoa, pues francamente, claro, que en un contexto de baja participación pues sacan la cabeza, pues son fenómenos que preocupan, lo digo sinceramente, porque creo que reproducen esquemas que se están produciendo en otras latitudes y aquí también parece que hayan su eco. No voy a hablar de Europa, que es como para hablar un largo rato sobre lo que está sucediendo, o los Estados Unidos, ¿no? A ver qué pasa en este año. Pero estamos viviendo, yo creo que una situación política general muy, muy, muy turbulenta y ante la cual, bueno, pues yo desde luego tengo una honda preocupación y creo que es importante saber mantener determinados principios y convicciones en circunstancias como estas. Yo creo que no podemos sucumbir a esta dinámica que estamos conociendo en este momento y que, como digo, es muy peligrosa en general. Da euskeraz, ez, ba, nik ez dut esango Eusko Alderdi Jeltzalearen emaitza ona izan denik. Egia da, legebiltzarkidea lortu degula, baina zenbakiak ikusita, ba, emaitza dena da, eta nik hori, bueno, ba, beste guztiok bezala ikusten dut, ez? Alderdiari berari dagozkion balorazioak nik nire etxeko batzarretan egiten ditut, eta beraz ez dut hori hemen egingo. Badaude faktore batzuk, ba, eragin izan dutenak emaitza honetan, zalantzarik gabe. Horietako bat, eta nik uste dut, garbi ikusi dugu da, hauteskunde kanpaina benetan, desagradable baten ondoren, ba, hemen finkatu den dinamika izan da, estatu mailan dagoen, zurrunbiloaren dinamika hori, ez da? Bi, indarren artean eta, bueno, eta beste gauza askoren artean, eh? Eta horrek ere, ba, eragin gaitu, eta nik onartzen dut, ba, Eusko Alderdi Jeltzaleari ez zaiola errez egiten horrelako testuinguru batetan bere, proposamena plazaratzea. Hainbeste zarata eta hainbeste, eztabaida dagoen testuinguru, eta eztabaida itxusi dagoen testuinguru horretan, ez? Neri kezkatzen nau, ikusten ditudan gauza batzuk kezkatzen naute, alde batetik, ba, adibidez, Gipuzkoan, ba, Alvise bezalako proposamen batek, se acabó la fiesta bezalako proposamen batek, ba, 4.000 bozka izateak kezkatu egiten nau. Jakinda zein dan, jokabidea eta zein dan proposamena. Egia da parte hartze baxuak, ba, askotan errealitateak distorsionatu egiten dituela, horrelako proposamenek burua ateratzen dutelako, ba, parte hartze baxua egoten dan, uneetan. Baino, onartu beharra dago, hau gertatzen ari dela gure testuinguruan oro har, eta ez dago, ba, Europan eman diren emaitzen azterketa egitea bezalakorik, hori ikusteko, ez? Ze gauza, ari diren momentu honetan, ba, Europa mailan ateratzen, ze testuingurutan mugitzen dan, politika gure inguru honetan, eta ez dut Estatu Batuetaz hitz egingo, baina aurten ere horretaz, hitz egiteko aukera izango dugu, seguro nago, ez? Eta horrek kezkatu egiten nau, eta, oso garbi daukat behintzat horrelako testuinguru batetan printzipioak irmo, mantendu behar direla eta konbikzioak argi izan behar direla. Eta zurrunbilo horretan ez gera da erori behar. Eta defendatu behar dugu da, daukagun sistema demokratikoa hori nik uste momentu honetan gauza garrantzitsua dela. Bai, eta azkeneko galdera bat, Irutxuloko hitzatik, Odon Elorza alkate ohiak San Bartolomeko Magala hiri parkea bihurtzea proposatu du. Horren berri balduzu eta ze iruditzen zaizu, euskaraz eta gaztelaniaz, mesedez. Bai, ikusi dut komunikabideen bitartez egindako proposamen hori. Ez dut xehetasunez, ezagutzen. Ez da ahaztu beharra da ere, malda batetaz ari garela. Fotomontajeek hemen gauza asko aguantatzen dituzte, baina hor malda dago, dudarik gabe, eta momentu honetan indarrean dagoen proposamenak ere aurreikusten du bertan parke bat egotea. Gertatzen dena da, eraikinak ere aurreikusten ditu da, baino eraikin horien goiko parteak, oinezkoentzako erabilgarriak izango dirateke, ezta? Orduan, nik uste modu batera edo bestera hor gune libre bat egongo dela, aisialdirako eta disfrutatzeko, eta ezin duena da orain dagoen bezala gelditu. Orain ez du ezertarako balio. Nik uste dut hori bastante garbi ikusten dugu da guztiok denik eta behin ezin gera bertara sartu ere egin. Eta dagoen moduan ez da inondik inora ere erabilgarria. Decía que sí, que he tenido conocimiento, pero a través de los medios de comunicación y con las limitaciones que eso supone, quiero decir, pues lo he visto en algún medio de comunicación. Y bueno, la primera cuestión que tengo que poner sobre la mesa es que, bueno, aquello está en cuesta. Eso creo que es una verdad bastante evidente para cualquiera que se acerque allí. Y los fotomontajes muchas veces lo resisten todo, pero después suelen tener poco que ver con la realidad, ¿no? Más allá de eso, en lo que es la ordenación actualmente aprobada por el Pleno del Ayuntamiento de San Sebastián, también se contempla una zona verde practicable para la ciudadanía y accesible para la ciudadanía. Y en cualquier caso, lo que sí que tengo muy claro es que el peor escenario es el que permaneciera la situación actual, en la que ni es disfrutable, ni es practicable, ni nada. Yo creo que ese ámbito de San Bartolomé lo tenemos que rematar. Listo. Venga.